Zergatik deskontrolatzen gara, bi arrazoi nagusi daude honen atzean. Alde batetik karga emozionala deitzen dioguna, eta alde batetik presio komertziala. Azkenean gabonetan gehiago gastatzera bultzatzen gaituzte, ezta? Edo supuestamente beharrezkoak diren opariak, gure mahaia baita ere asko betetzeko behar hori, eta azken orduko erosketa txikiak, opariak baita ere. Eta bai, askotan kontrolik gabe egiten dugu gure gastua, ez dugu aurre konturik zehazten, eta konturatzen garenerako gastu txiki asko metatzen ditugu gure hilabetean zehar, eta honek zer esan gura da, gastu handi bat sortzen dugula aldez aurretik ez dugulako planifikatu. Adibidez, produktu bat beheratuta dagoela esatea, lehen komenta duguna, ez da? Black Fridayaren ajearekin gatoz eta beherapenak oraindik badaude, baina horretik prezioa pustu egin dute. Eta hemen gogoratu behar dugu, azken hilabeteko, azken 30 eguneko preziorik txikienari edo basuenari aplikatu behar zaiola deskontua, bale? Gero baita ere, beste abusu bat zehaztearren, elikagai freskoak, prezio egoera esageratua jasatzen dabela, hau ez da abusu bat zehazkiz azkenean komentatzen dugun eskaintza eta eskariaren lege famatu hori aplikatzen dela, eta nolabait egin aldabela, baina bueno, baita ere gu kontsumaldetik aditzan jarri behar dugu hau. Eta azkenik opari eta produktu teknologikoetan merkealdi faltzuak deritzogunak, ezta? Geroz eta gehiago erosten dugu espazio teknologikoetan, interneten, e-commerce ezberdinetan, sare sozialetan baita ere, eta hemen merkealdi faltzuak agertzen dira, nolabait merkealdi bat komunikatzen digute, eta gero ez da benetan erreala, ez da gura dugun produktuari esartzen, ezta? Hortaz, kontsumitzaileak egoera emozional batean daudela aprobetsatzen da maiz, eta horregatik prezioak konparatzea, eta lehen komenta duguna, ez da, aurreko asteetako prezioak begiratu izana oso garrantzitsua da, nolabait abuso hauetan ez jaisteko. Azken unitateak edo gaur bakarrik deskontu izugarriak bezalako esloganak ikusten ditugu lehen komenta duguna, gure sare sozialetan, baina baita gure herri edo gure auzotik pasatzen dugunean ere, eta mesua honekin zeharo argia da, ez da? Berehala erosi, mesedez. Kontsumitzaile zain aldetik berehala erosi. Eta ez da horrela, inondik inora. Ez da, gehienetan presio teknika komertzialak dira, eta ez informazio objektu. Eta horregatik, gure gomendioa zehatza da baita ere. Jasotzen ditugunean mezu hauek, lasai irakurri, lasai jaso, eta zehetasunak egiaztatu erosi aurretik. Ez erosi momentuan bertan, eta nolabait zure buruari galdetu, ea benetan behar dozuna, ez. Oso basikoa dirudi, baina askotan ez duguz kontsumitzaile garen aldetik gure eskubideak ezagutzen. Adibidez, erosten dugu guztiaren bermeak 3 urtekoa da. Nolabait 3 urteko bermea dekogu, gure erosten dugun produktu ororentzat, ez da? Baita ere, itzulketa politikak argi azaldu behar dira bai web orrialdean eta bai fisikoan erosten dugunean. Eta azkenik oso garrantzitsua da gogoratzea online erositako guztia 14 egunetan itzuli dezakegula azalpenik emon da. Gogoratu aste bakoitzean produktu batzuk geroz eta garestiago daudela gabonak helduala, ezta? Gero baita ere, eta hau oso garrantzitsua da, konparatu salmenta unitatea. Hau da, kilogramoa edo litroa. Ez soilik presioa. Askotan azken presioan fijatzen gara, eta hau zilegi da, baina salmenta unitatean nolabait fijatu behar gara gehiago produktu horren presio erreala nolabait jakiteko, ezta? Eta bukatzeko, garai hauetan hain famatuak ez diren produktuak aukeratu. Askotan, normala da, ez da, langostinoak eta honelako produktu zehatzak erosten doguz, tradizio atal bat baita ere dago hemen, eta normala da, nolabait, baina bilatu alditu baita ere beste elikagai batzuk, gure mailan egon aldirenak ez direla ingarestiak, eta oso gozo daudenak baita ere.